Kaixo artistak, hementxe gaude 13. kapituluan, ñoñosti. Eta ja, hementxe ikusten duzuenez, hainbeste leku batuta dagoenez, orain tokatzen dena da, hona etortzea eta herritxo bat hemen egitea. Orduan horretarako lehenengo gauza izango da distrito bat sortzea. Momentuz horrela sortuko dut, industria eskaera handia dago eta komertzioena. Orduan asmoa da, guk honetan European suburbia jartzea. Ja ikusiko duzu zer den, oso interesgarria dena. Joango gara etxe batzuk jartze hor agertzeko, baina batez ere behar dena industria da. Beraz, ikusten apurtzen da, orduan apurtzen denez, poliki sortuko dut. Eta badirudi apurtuta zegoela. Ikusten? Orduan. Zein da arazoa, baina emeretzi egin ditut nahi gabe. Zelako akatsa. Beno, uste dut bizirango dudala. Posible izango dela horrekin bizitzea. Orduan hortze horrela, industria eskaera bermatuko dugu. Errepidea jarrika eta ja ikusten duzue zein azkar jartzen duten ja. Zein azkar nahi duten industria. Orduan honekin batera, etxeak hemen daude, baina dendak ere beharko dira. Horretarako dendak hortxe jarriko ditut. Ura jarriko diet. Usten, ura poliki. Eta zer behar da hemen? Ikusten duzuenez, zaborra. Zaborra tratatzeko leku bat jarri behar da. Orduan, non jarriko dugu? Hemen. Eta, gero, honekin batera, zua egoteko arriskua handia dago. Beraz, zuhiltzailea jarriko ditu. Horrela, industriakoak pozik jarriko dira, eta gian hemen etxeak hasiko dira egiten. Baina saiatuko gara, ja hemen, hainbeste diru dugunez, errepide hobeak jartzen. Ze errepide jarriko ditugu? Zuhaitzekin doazen errepideak. Eta ja, bizikleta jarriko dut. Beno, hemengo errepideetan bizikletak jartzeak ez dauka zentzurik. Orduan hobeto momentuz, zuhaitzekin errepideak sortzea. Nere ustez politenak hauek dira. Zuek esango. Jende hasiko da pozik jartzen. Behintzat hemen. Horrela jarriko dugu. Haiek pozik jartzeko. Jarriko duzuen nola jarriko diren pozik poliki. Ikusten? Pozik gaude.
Venga, jar zaitezte pozik. Hemen txeia gutxi barru zehazen jarriko dugu, Gogotxo zaudete ikusteko. Jarriko dut dena. Eta pentsatu beharko dugu zein motatako zuaitza jarri, Txaron, hemen nahaztu naiz. Ikusten. Gero ikusiko du trafikoa nola konpondu eta guzti. Honekin behintzat eskaera handiago izango da. Jendeak nahi izango du hemen bizi. Ikusten, dira, kotxak egotetik, zuaitzak eta kale atseginak egotera alde derra dago. Hemen ere joan zait. Gutxi gora bera, falta da hau. Eta hauze, abesa batu da. Horrela. Eta ez, hori ez. Hortxe. Ui, ura. Ura falta da. Ura da ugara. Artistak. Ura. Ura da ugara. Zuan. Hortze jarriko dugu. Agian hemen parke bat sortzeko aukera izan dezakegu. Justo erdian. Ikusten ze simetriko. Baina berriro hasi da apurtzen. Orduan apurtzen bada konpondu. Ea lortzen dudan, Ondo. Eta ondo. Horrela aldatzen dugu pizka bat estiloa. Eta hemen zer egingo dugu. Hemendik hona 8 daude. Hemendik hona 8. Hemendik hona 8. Orduan bihurgune bat sortuko dugu. Ez dakit zer iruditzen zaizuen. Gustatzen zaizue horrela? Beste bat hemen. 8. Eta horrela sortzen dugu. Eta nola ez. Haukanduko dugu. Eta zeo zer da ezberdin egiteagaitik.
Ulertzen zaizue? Adibidez hemen eskolak jarri ditugu. Eskaera handia dagoenez, jarriko ditugu denda pizka bat gehiago. Aber ondo mantentzen den, horrela. Ikusten? Industria eskaera oraindik oso altua da. Industria gehiago jarriko dugu. Eta horrela, ezberdina izango da. Gehiago, azelando elektrizitatea, oso justo. Beitu hemen justo, jarri alditugu eguzki plakak. Eta beste bat hemen. Gero badirudi, hiltzen direnez, handia omen da, baina ona heltzeko agian zaila da. Orduan bat ere jarriko dugu alde honetan. Non? Agian... Old music, Hementxe, old listeners. leku atsegin batean. Eta badirudi eskolak ere justutxo doaz, eskolak edo institutoak. Ja, bueno, hemen eskola bat beharko da. Urreiago jarri behar du. Aztu zen. Ikusten musika, erabaki dut jolasean dagoen musika biltzea. Orduan, primera, musika horrekin ibiliko gara oso gustura. Orduan, ze falta zaigu hemen sortzean. Jarriko ditugu hemen hortu gehiago. Hemendik ona 18 bat daude. 18. Azten da. Referentzia. Eta zer jarriko ditugu? Zuhaitza. Zer iruditzen zaizuen. Zuhaitzak... Kenduko dut informazioa zai gustatzen. Agian molestatzen zaigu. Zuhaitzak horrela. Ikusten, nola egiten duen hausaz. Eta ze jarriko dugu madariak. Baina toke bat emango dio. Ea ze iruditzen zaizu. Azkenengoak izatea negutegiak. Uste dut ere tokea ematen diola. Gura mugituko dugu. Eta hemen falta da haien errekurtsoak hartzeko bat. Dituko dugu pizka bat. Beitu. Zer egingo dugu? Zer esan dugu? Beno, batzuk zeuden, baina beno, hala ere jarriko dut hemen handi bat. Eta hitz bat, etxe baten bat gehiago. Baina, hain itxusia denez justo, errepidea egotea, zer egingo dut, zuhaitzak jarriko ditu. Ze zuhaitz,
hauze. Ea ze iruditzen zaizu. Momentuz horrela. Eta horrela egongo dira lanean oso gustura. Begiratu ze etxe polita. Jarriko diegu hemen eskola bat. Bueno, nahiko eskola daude, ezke jarritako eskolako zoan dira. Eskola eta instituto. Institutoa hemen, eta eskola hau ikaragarri gustatzen zaidan. Berarekin batera, jarriko dugu saskibaloiko zelaia. Eta lekua baldin badaukat. Jarriko dut haie jolasteko horakoak. Bide bat jarriko dugu. Mendikara eta handikona. Hau. Horrela beto. Ikusten polita. Eta zuhaitz batzuk. Hola jarriko ditu zuhaitzak. Ez dituzten. Bueno, vale. Jarri dut nahi gabe. Jarrita dago zuhaitzena. Ez dituzten. Bai, horre batzutan arazo bat sortzen da. Baina, bueno, horrela jartzen badut. Jarriko ditugu horrela. Horrela. Eski eskola hori ikaragarri gustatzen zaitze polita den. Jarriko ditugu holako pare bat. Hala. Eta hauze, kolorea ere emateko. Ondo. Etxeak ateratzen ari dira, eskaera handiago egongo da. Orduan jarriko ditugu. Eta serie honekin bukatzeko, zezaten dute hor? Bai, behar dugu jendea. Serie honekin bukatzeko, hemen, parke bat jarri baino lehen hori hurrengo serian, arrantzale batzu jarriko ditugu. Orduan horretarako hemen, hau kamera azkarrarekin egingo dut zuek hainbeste ez itxarateko. Ados? Ontze arte. Hementxe gaude berriro, eta esandakoa, gaur bukatzeko arrantzale batzuk jarriko ditugula. Orduan zer daukagu hemen? Hemen antxoak ditugu batez ere. Antxoena jarriko dugu. Non dago antxoak? Hementxe. Orduan planteatuko dugu hemen. Eta herramienta bat daukat honako errepidea aldatzeko. Nik nahiago dudalako beste bat. Zein izango da?
norabide bat daukana. Topatzen baldin badut. Hauze. Momentuz horrela planteatuko dut, baina gehiago egingo ditudanean, gehiago jarriko ditut. Orduan naizue, nola funtzionatzen du honek? Jarri behar dugu norabide bat. Ateratzen da alde batetik eta joaten da beste batera. Orduan jarriko ditugu itsasontziak, araño, honaino, eta printzipioz horrela bat doa. Orduan bera ibiliko da, eta joan da. Jarriko dugu antxoena, eta itxaskiena, mariskona, itxaskiena. Non dago, hemen. Eta berriro egingo dio gauza bera. Desblokeatuko dut bere errepidea. Epa. Eta zelan dago altuera, primera. Vale, pues honi egingo diot. Bera joatea. Honaino. Gero ikusi behar dutea ea ondo egiten den. Hau da, gero berak esango dit efikazia de la ruta de pesca. Orduan emango diot abiadura handia. Itsasontziek buelta osoa emateko. Orduan nahiek bueltatuko dira. Ikusten dituzuen nola doazen? Bai, sobera. Agian pasatu naiz. Han esango dit efikazia 100%. Oraindik ez. Back again with another email ikusten. that asks, won't it society Orduan gero nahi baldin badut, outside of the concert haiek, halls of old oraindik ez, baina nahi baldin badut, aldatu aldut. Eta adibidez, hau, Quite the opposite. kendu aldut. Of European society is roughly 20%. 10% benefit Esaten didalako primeran doana, eta listo. and 20% music. Thanks for the Bai, eskontatu zure bizitza. Eta orduan, zer gertatzen da honekin? Gero, horrekin batera, merkatu bat dago, eta lantegi bat. Gero gauza gehiago daude. Baina, bueno, merkatua momentuz ez dugu jarriko, baina agian lantegia bai. Baina oraindik agian ez. Kapitulo utziko dugu hemen, eta zer kontatzen dute. Ez dut ustela hainbeste bezero. Orduan orain hemen gauza bat egingo dut. Sortuko ditut edifizio handiak hemen eta hemen. Ea nola ateratzen diren. Eta hemen ere bai. Ea nola doazen. Eta badirudi polizia behar dela, eta honekin bukatu aldugu. Polizia, hor zegoen bat, hemen jarriko dut beste bat. Eta donagian horrela kontrolatuta egonda. Zer bat dirudi arazoak daudela. Zelan doa hau, 100% bai. Bueno, momentuz lana izango dugu hor, zenbat pertsona dago lanean. Oraindik ez da bete. Zelan doa eskola. 300 ume, eta hemen 600, jolin. Nahikotxo da. Hemen faltako da garraio bidea, baina bueno, uste dut honeki nahikotxo dela. Beraz, buelta bat emango dugu,
bukatzeko. Hartuko dugu hau. Eta beno, hurrengora arte artistak.